Creator Spiritus, testuorum visita, imple superna gratia, que tu creasti pectora. O Patris sit gloria, et Filio quia mortuis, exita Paraclito in saeculorum saecula. Amen. Ora pro nobis. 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 San Mateoren liburutik Jesus txalupan sartu zen eta ikasleek jarraitu zuten. Eta horra nor sortzen den, eka izaldi bat itsasoan, eta txalupa estan zeren. Dena berriz lo zegoen, ikasleek bere gana jo zuten. Eta esanarazi esanez, salba gaitzazu jauna galdua gara. Jesusek orduan, zeren berdu zarete ez gutxiko. Eta jenkita izeari eta itxasore egin duzien, eta barraldi ederra egin zen. Eta gizon haiek arreturik benela zioten, nor dugu hau. Eztiak eta itxasoak ere obeditzen badiote. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zien, Jainkoaren erreinua lurrean hazi egiten duen gizonaren antzekoa da. Gizona lo dago gabez eta jeikitzen da goizean. Hazia ernetzen da eta hazten doa. Eta gizonak ez daki nola. Bere berez ematen du lurrak uzta. Lehenengo lastoa, gero burua eta ondoren galburuaren beteko alea. Eta alea prest dagoenean, igita ja erasten zaio, helduak bai daude gariak, jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Orduan Jesusek parabola hau esan zien. Zuetako batek, 100 ardi izan eta bat galtzen badu, ez alda 99 larrean utzita galdutakoaren bila joaten aurkitu arte, eta aurkitzen duenean, lepoan hartzen du pozik, eta etxera iristean lagunei eta auzokoei deituta esaten die. Poztu zaitezte nirekin, arkitu dut galdu zitzaidan ardia. Haranik esan, poz handiagoa izango da zeruan, bihotz berritzen den bekatari bakar bategatik, bihotz berritu beharrik ez duten, 99 zintzoregatik baino, jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Jesusek esan zien, ni naiz egiazko mahatxondoa, eta nire egitea da mahastileria. Niregan fruitutik ematen ez duen egina moztu egiten du, eta fruitu ematen duen guztia ekimatu, fruitu gehiago eman dezan. Zaudete nigan eta niz zuengan. Eginak ez dezan ere fruitutik eman mahatxondoan ez badago, ez da zuek ere nigan ez da zaudete. Jaunak esana. Ez erratzurik jauna. Egin ezagun otori. Ondaso mitu bilazeran jainko jauna, apartu eskatzen ditugu, gure lurrak eta lanak eman gara izan behituzela, eta zure noa izuzketa, zure goleskuna dira eta gela, Jesu Kristoren jauna. Amen. Eta jainko aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren behinkazioa jaitsi bediztuengan. Amen. Sante Michael.
pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, betiko bizirako sortu gaituzu Kristoren biztueran. Emaiozu zure herriari fedean eta itxaropenean irautea, zalantzarik gabe sinistuzan beteko dela, zu dizemanak, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik. Egun haietan etorri ziren Antiokiatik eta Ikoniotik judutar batzuk eta herria bereganaturik Paulori harrika eman zioten eta herritik arrakstaka aterarazi hila zeolakoan, baino hurbildu zitzaizkion ikasleak jaitsi zen Paulo eta herrian sartu zen. Biharamunean Bernaberekin Derbera joan zen. Herri hartan berri ona zabaldu eta ikasle asko irabaziz. Listrara, Ikoniora eta Antiokiara itzuli ziren. Eta bertan sendotu zituzten ikasleen bihotzak eta berotu sinismenean iraun zezaten. Jangoikoaren erreinuan neke asko igarota sartu behar dugula jakineraziz. Eliza bakoitzean arduradunak izendatzen zituzten, otoitz eta barau egiten zuten eta beraiek sinismenean onartutako jangoikoaren eskutan uzten zituzten. Pisilian zehar Panfiliara joan ziren eta Pergen hitza hotsegin ondoren Ataliara jaitsi ziren
eta handik itsasoz berriro irten lekura jo zuten Antiokiara. Handik izan baiziren bidaliak hain zuzen, Jaungoikoaren graziarekin bete zuten eginkizunerako. Iritsi zirenean, elkartea bildu zuten, eta beren bidez Jaungoikoak egindako guztia azaldu zieten. Baita nola Jaungoikoak sinismen atea gentilei zabaldu zien ere, eta luzaro gelditu zirenan ikasleekin. Jaunak esana. Piztu da Kristo, Alleluia, guregan dago, Alleluia, jainkoak baitu gau Kristo piztu, Alleluia, bere indarrez piztuko gaitu, Alleluia, Alleluia, piztu da Kristo, Alleluia, guregan dago, Alleluia. Jauna zuekin. Jesu Kristoren ebangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikasleei, pakea uzten dizuet, pakea ematen. Ez dizuet ematen munduak bezala. Ez izan beldurrik, zuen bihotzetan ez larritu. Entzun duzue nik esana, banoan, baina etorriko natzaizue berriro. Maite banin duzue, poztuko zinakete aitaren gana noalako, eta ni baino handiagoa baita. Orain eman dizuet hori gertatu baino lehen, gertatzean sinis dezazuen. Honezkero ez dut zuekin ardorik edango, bai gator mundu hontako nagusia. Ez da aginterik nigan, baina mundua jakin behar du, nik maite dudala aita, eta aitak agindu didana, ura egiten dudala. Jaunak esana. Gaurkoan, hementxe dugu San Migelen irudia, aurtengoan berriz ere, esan genezake gurean, gure Gartzaboko herrian, bisitan iritsi zaiguna. Aspaldiko tradizio bati eutsiz, aspaldikoa. Zuzen ere, holako beste bilbide asko zeuden, Erdiagoan eta Garabidietan eta gehienak galdu dira. San Migelenak berriz hementxe bizirik dirau eta guk nahi ginuke hoxe mantentzea gure lehengo usadioa, gure lehengo tradizioak eta galez daitezen, bizirik mantendu daitezen. Pentsatu behar dugu lehengo gauzak eustea eta lehengo gauzak mantentzea ze aberasgarria den, bai famili batentzako, herri batentzako, beti oso gauza aberasgarria da. Lehengo gauzak eta ohiturak eta tradizioak mantentzea, gordetzea. Eta hau horietako bat dugu. Garrantzia handiko tradizioa, San Migelen ibilbidea, bai alde batetik aingeruaren irudiak duen esan nahia, hortxe dugu, esan nahi sakona du, aingeruaren irudiak, oso aspaldikoa da baita ere, irudi hau, pentsatu behar dugu ja, ez da giguruiz, baina Erdiagotik datorkigula, eta ja 18. mendean, jatorrizko irudia egurrezkoa, ja zegoan osotara galtzear, oso gaizki zegoan, eta horregatik, apezpiku batek, hiri hori apezpikua erabaki zuen, envoltorio metaliko hau jartzea aingeruaren irudiari. Eta 300 urte gehiago behintzat, ja badaramazki gurean aingeru honek.
Horregatik, lehengo gauza horiek ere gogorazten digute nolakoa zen lehengo bizi modua, gure herriak nolakoak izan du diran, gure abeltzaintza, nekazaritza, nola bizitu den, nola gure jendea sinistuna izan du da gure herrietako jendek zer sinistunak, zer federunak izan du diren, eta haiek beti egoera guztietan jainkoaren presentzia eta jainkoaren laguntza eskatzen zuten. Eta horretarako santuak eta ingeruak bitartekari ditugu. Hau da, ez da zuzenean eskatzen digula santu bati, baizik eta jangoikoari bere bitartez. Eta gure aurrekoek ohitura hori izan zuten. Eta konfiantza handia eduki izan dute San Migelen bitartekaritzarengan. San Migelen irudi honek ze devozioa, ze tradizioa txikitandik ikasitakoa gure herri hauetan eta bihotzean daramaguna. Hain zuzen ere nik esan nuke, hemen santutegia nahiko gartu egoteak ere asko egin duela. Baina, irudi honek urtero, oain egan ere 2008 urtean gaude, 21. lehenengo laurden aiabetetan, eta urtero, Nafarroko 300 herri bisitatzen ditu. Gaur egun ere, horregatik, pentsatu behar dugu bere devozio handia dela, eta oitaz aparte ere ezaguna Euskal Herri osoan maitatua gure aingeruaren irudia, San Migelena. Aingeruak alde batetik jangoikoa goresten dute. Hori izango litzateke aingeruen lehenengo helburua, jainkoa adoratzea, jainkoa gorestea. Eta horrekin guri ejemplu ematen digute. Guk haiengandik hori ikasi dugu, guk ere jangoikoa adoratu dugu, jangoikoa goretsi dugu. Bestaldetik ere, aingeruek zaintzen gaituzte. Denok dugu aingeru guardakoa, aingeruai eskatzen zaie babesa, laguntza, San Migeli horregatik eskatzen dugu gure herria gorde dezala. Eskatzen dugu Gartzaren herria gorde dezala, Euskal Herria gorde dezala, horregatik kantatzen dugu gorde Euskal Herria. Katuz, bere babes hori, bai esan genezake, edozein modutako gaitz guztietatik, bai gaitz materialetatik, edo gaitz espiritualetatik zaindu gaitzala. Eta hirugarrenik, aingeruen hirugarren eginkizuna da mezulari izatea. Aingeruak mezuak dakarzki dute. Eta San Migelek urtero mezu berbera dakarkigu. Hain zuzen ere, San Migelek gogorazten digu, ez dagoela inor, ez dagoela ezer jangoikoa bezalakorik. Nor jangoikoa bezala, inorrez jangoikoa bezala. Askotan entzun dugu. Esan genezake, ez da mezu berri bat, ez da sorpresa hartzen dugula, ara ez genekin hori. Badakigu, askotan entzun dugu, baina beti komeni zaigu, beti da mesede herri guretzako behin eta berriz entzutea eta barneratzea mezu sakon hori. Gure mundu honek aldaketa handiak, kanbio handiak bizitu ditu. Erabat aldaketan dago mundua, baina esan genezake aldaketen bide hori azeleratu egin dela azkeneko hamarkadetan. Genezake, 50 urte ditut eta aldaketa handik ikusi dituzuek seguru asko, nik baino aldaketa handiagoak ezagutu dituzue eta oraindik ere ze aldaketak ikusiko ditugun. Ez dakigu. Egia da mundua ere punta batera dijola, gero bestera, gero hola ibiltzen dela. Baina San Migelek aldaketa giro guzti horretan ekaitz handi baten barnean egongo gaina bezala gogorazten digu badaudela gauzek aldatzen ez direnak. Gizakiaren izaera, gu zer geran, nor geran, ditugun kezkak, pozak, itxaropenak, penak oso antzekoak dira beti. Azken finean gizakiak berberak geralako. Eta naiz eta sentimendu bat eskutitz bidez bialdu eta eskutitz bat idatzi, sorge batean sartu, seioa jarri, buzonean bota eta handik ez dakizen bat egunetara jaso hartzaileak gaur egun
mobila eskutan hartuta, botoi bati emanda elkarri ikusiz. Segundutara, hitz egin dezakegu, berdin du, hemen edo Australian edo zein tokitan egonda ere, hola hitz egiten. Garai batean, ezin pentsatzeko moduko gauza zen. Aldaketa handiak eta gainera gauza askotan mesederako. Egia da, aurrerapenak ere kalterako erabil daitezkeela, eta ikusten ditugu gaur egungo gerrak eta nolakoak dira. Baina aldaketa guzti horien herrian, San Miguelek ere gogorazten digu gizakiak gauza berbera ditugula. Gaur egun medikuntzak asko aurreratu du eta bizia luzatu daiteke gehiago. Akaso lortuko dute 150 urte kunplitzea, baina lehen edo berandugo mundu hau ere utzi beharko dugu. Hilkorrak edalako, eta San Miguelek ere hoixe gogorazten digu, ez dagoela dena gure eskutan. Jainkoak eman digu adimena, eman digu gauzak sortzeko gaitasuna, baino bere eskuetan gaude beti. Eta San Miguelek hoixe ere gogorazten digu. Eskatzen diogu, gure aingeruari, San Migueli mantendu gaitzala. Gorde gaitzala gaiz guztietatik. Mantendu gaitzala fedean, elkartasunean, pakean, eta baita ere gorde gaitzala gorputz eta harimako gaitz guztietatik. Ekarritako eskaintzak eta horrelako poza eman diozun ezkero, eman duzu fruitutzat betiko zorion Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea, baina poza handiagoz eta bereziki, Kristo gure Paskoa hila eta eskenia izaten aldi honetan. Bera da munduko pegatuak kendu duen egiazko bildotsa. Bere heriotzaz gure heriotza ezereztu eta bere piztueraz gure bizia berritu duena. Horregatik Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Kanta dezagun aireruekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, jaureko gure jaunarena, zeruko urra goresten dute. Santu zera bai jauna eta santutasun guztia iturri. Egitzazua da santu ogia lo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak
saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire odegarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salomenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure salbutzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure semedeak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu horren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztugun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aitan, zeruetan zerana, santu izan beriz zure izena, etor beriz zure erreinoa, egin beriz zure nagia zeruan bezala gurrean ere, emaitu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorunei barkatzen dugu ezkero, eta ez duten talde eman, atera gaitzazu. Atera gaitzazu, jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala emaiozu elizari pakea, eman batasun, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jauna pakea beti zuekin. Emaiozue pakea erkan. Hangoikoaren gindotxa, zuk entzen bezu mundu bergatua, Hangoikoaren gindotxa, zuk entzen bezu mundu bergatua, erruki jauna. Hangoikoaren gindotxa, zuk entzen bezu mundu bergatua, emaiozu. Una hemen jangoikoaren gindotxa, una munduko pekatuak kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maila dituak. Jauna,
sakramentuetan eraberritu duzunez, egizu irits dadila, aintzaz beteko den haragiaren piztuera hilezkorrera Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta zure espirituarekin, berenka zaitzatela jainko guziradunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, Amen. Miguel, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Pater Decelis Deum, miserere nobis, Filii Redemptor Mundi Deum, miserere nobis, Spiritus Sancti Deus, miserere nobis, Sancta Trinitas Unus Deus, miserere nobis. Sancta Maria, ora pro nobis, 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 Ur Michela ingeru, agintaria undia, izan beti tronutzat, ara larmendia. Dios bat osoa, Mikela ingeru, agintaria undia, izan beti tronutzat, ara larmendia.
Azgartzarondik aingeru santua, zerua iristeko emaiguzu eskua. Mikel aingeru agintaria handia, izan beti tronutzat Aralar mendia. Azgartzarondik aingeru santua, zerua iristeko emaiguzu eskua. Aingeru agintaria handia, izan beti tronutzat Aralar mendia. Izan ongi atzen urte arte, jainko nahi baldin badu.